Kaixo, gaur Leontxo Fulgentzioren antzerkia egingo dugu. Ni Joana naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Maialen naiz eta antzerki honetan arraina izango naiz. Kaixo, ni Bola naiz eta antzerki honetan arraina izango naiz. Kaixo, ni Javi naiz eta antzerki honetan pinguina izango naiz. Kaixo, ni Gabriel naiz eta antzerki honetan pinguina izango naiz. Kaixo, ni Daniela naiz eta antzerki honetan txoria izango naiz. Kaixo, ni Xaxa naiz eta antzerki honetan pinguina Txoria izango naiz. Kaixo, ni Leonor naiz eta antzerki honetan Leontxo Fulgentzio izango naiz. Behin bazen Leontxo Fulgentzio izeneko lehoi bat. Basamortuan bizi zen eta han bero asko egiten zuen. Leontxo Fulgentzio oso mantso eta bero zen. Ze beroa egiten duen hemen. Eta polora joatea erabaki zuen. Itsasertzera iritsi zen eta txalupa bat hartu eta itsasora polorantz abiatu zen. Eta itsasoan galdu zen eta arrain batzuekin topo egin zuen. Kaixo, arraina. Kaixo. Non dago poloa? Poloan dago. Eta polora iritsi zen. Baina, zer animalia raro zerate? Gu pinguinoak gara. Menura freskoa dago. Sartu eta ikusiko dezu. Eta Leontxo Fulgentzio izoztuta gelditu zen izaber bat bezala. Ai ama, izoztuta nago. Bota berriro uretara. Leontxo igeritzez basamortura iritsi zen. Txori batzuk ikusi zituen arte. Pio, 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 pio. Ongi etorri Leontxo Fulgentzio, eskerrik asko. Eta Leontxo polo bat erosi zuen eta esan zuen. Polo hau beste polo baino gehiago gustatzen zait. Eta pospozik betirako basamortuan gelditu zen.